Eta zuetelo purgazi bat atera zenuten Antieteke Eta zuetelo purgazi bat atera zenuten Euskarak merezidu lurralde zabala Nafarro osoan Euskarak merezidu lurralde zabala Nafarro osoan Gaur egun dagoen zonifikazio linguistikoak ere ez dakala inolako logikari Eta badela garaia, tengoz, eta hitz hori ari gara asmarratzen azken dugu hilabetetan Bire eta berriro, tengoz Nafar guztien hizkuntza eskubideak aitortuko dituen lege berri bat onartzeko Bada garaia, iruditzen zaigu, benetan aukera errealak daudela, lehengo joerei behingoz buelta eman, eta Nafar guztiak berdintasunaz hartuko dituen lege bat onartzeko. Esan dugu, bizikidetzan onartuko den gizarte bat eraiki nahi badugu, gu gaurkatu dugun hiru zutabeak, alegia berdintasuna, kohesioa eta justizia, nahitaezkoak direla. Eta horiek bakarrik lortuko dira, herritar guztiak berdintasunez hartuko dituen lege berri batekin. Han dakagu Nafarroko Parlamentua, han hartzen dituzten erabakiak eta han hartzen dituzten erabakiek badakate eragin zuzena gure eguneroko bizitzan, eta beraz gaur ara begira jarriko gara albaiklen arinen eta legegintzaldi hau amaitu baino lehen justizia egin dadin, kohesioa berman dadin eta benetan herritarren arteko berdintasuna bermatzeko. Euskara da Nafarron artean zubi eta atxikidura egiteko osagai ederra. Nafarroako berezko hizkuntza da euskara eta euskara da batuko gaituen arragoa. Batasun hori behar dugu. Nafarrei hizkuntza eskubideen berdintasuna aitortzea pertsona guztien duintasuna zaintzea da. Justizia eskatzen dugu, demokrazia eskatzen dugu, ez gehiago ez da gutxiago ere. Gaur, hemen bildu garen Nafarrok, desio dugu gure ondorengoek gogoratzea nola lortu zen garai honetan benetako aldaketa Nafarroan. Eta nola hasi zen bidezkoagoa izaten euskaldunokin. Nafarro osoan, euskarak merezidu lurralde zabala, Nafarro osoan. Oficiala, bueno, villaste, seguimos rocanor.